Hori konpromisoa baino ez da, baina datorren astean akordioa sinatuko dute. Haren ostean, adostutakoa betetzea besterik ez da geratuko. Arropa munduko enpresa handienak dira konpromisoa hartu dutenak. Zara, H&M eta CIA. Batipat, hirugarren munduan lan segurtasunak izan duen hutsuneari amaiera jarri nahi zaio. Hortaz, Bangladesekoaren moduko eraikinetan, suteei aurre egiteko neurriak hartuko dituzte, aldizkako segurtasun ikuspenak ere izango dira, eta emaitzak publiko egingo dituzte. Gobernuz kanpoko erakundeen aspaldiko eskakizuna. Txarrena izan da, 1000 pertsona baino gehiago hil direla akordioa sinatzeko. 1000 pertsonarentzat berandu heldu da. Printzipioz, akordioa 5 urtez izango da indarrean. Zarak adibidez bere arropen erdia baino gehiago, Espainian, Portugalen, Marokon eta Turkian josten du. Gainontzekoa beste 40 herrialdetan. Iaz, denda hauetan saldu zen 6% Bangladesen egina zen.